Udako Euskal Unibertsitatea bat egiten du berriak antolatu duen Gero Azugan kanpainarekin. Euskarazko kazetaritza independente eta kalitatezkoa oso importantea da Euskal Herrian. Euskal Unibertsitatea sortzeko ere bai. Eta badira, bost urte Udako Euskal Unibertsitatea eta berria alkarrekin lan egiten dugula. Horregatik gure kideei eta gure ingurukoei animatzen diegu berria lagun bihurtzeko. Batez ere hori, berriako albisteak ordenadoreko pantailan edo mobilean irakurtzen duten guztiei jakizue, 100 euro ordainduta urtean berria lagunen kuadrillako partaideak izango zaretela. Aventura honetan parte hartuko duzu zuek ere bai.